Gaur abenduako gehi, herrira mugimenduak deituta presoen eskubideen aldeko adierazpen eguna burutzen ari gara. Euskal Herria Bilduko kideok bat egiten dugu aldarrikapen horrekin eta gainera bat egiten dugu baita ere herrira mugimenduak aktibaziorako egindako deialdiarekin. Zentzu horretan gure egunerokotasuneko jardueran esaten dugu behin eta berriro urte luzez Euskal Herrian egondako gatazka atzean usteko pausuak eman direla azken denbora hauetan. Eta zentzu horretan guk uste dugu orain momentu honetan gatazkaren ondorioi arreta berezia eskaini behar zaiela. Jakin badakigu ondorioak ezberdinak izan direla eta guztiak barnebiltzen dituen dinamika bat planteatu behar dugu. Baina momentu honetan uste dugu arreta berezia behar dutela gatazkaren ondorioz kartzelaratuak izan diren pertsonen eskubideen inguruan eta erbestean dauden pertsonen eskubideen inguruan aritzea. Lehendabiziko pausu moduan oinarrizko eskubide hauek aitortuak izan daitezela exigitzen dugu. Zentzu horretan euskal preso politikoen euskal herriratzea, gaixotasun larriak eta sendaezinak dituzten presoak lehenbailehen kaleratzea, bestalde batetik bizi osorako zigorrak esan nahi moduan daukaten neurriak parot doktrina bezalakoak de facto bertan bera geratzea, eta baita ere bai pertsona eta preso moduan dagozkion eskubideak aitortuak izatea. Aldarrikapen hauei bultzada bat emateko eta Espainia zein Frantziako gobernuei norabide honetan lanean abiatzeko manifestazioa burutuko du urtarrilaren 12an herrira mugimenduak Bilboko kaleetan. Euskal Herria Bildu han egongo da, egon behar den moduan, baina gu ezin gara bakarrik egon. Gizartea bere osotasunean inplikatu behar da. Horregaitik gaur hemen Basauriko kartzelaren paretik deialdia egin nahi diogu gizarte jendarte osoari urtarrilaren 12ko manifestazio horretan parte hartzeko. Baitara aipatu behar dugu, asteburu honetan, larunbata, Txus Martin Basauriko presoa, gaixotasun larria daukan presoaren aldeko bi ekimen burutuko direla. Bi martza izango dira, lehen da bizikoa Galdakaotik goizeko 10etan udaletzetik abiatuko dena, eta bigarrena Basauritik abiatuko dena goizeko 10erdietan. Bertara joateko deialdiare egiten diogu jendarteari.